Asko gehiago dira nire ustez batzen gaituzten gauzak, banatzen gaituztena baino. Nik esango neuke komunean dekogula gauza bat, edo behintzat etortzen jatena buru lehenengo gauza, da heldu jakun musika eredu batekiko reakzio batetik jaio algarela. Konstienteago edo inkonstienteago, gure aurreko esango nuke ziklo politiko batetik egondan eredu musikal bat Euskal Herrian, momentu baten igual bere agorpenagaitik edo reakzio bat sortzen duela. Horren aurrean beste jarrera bat, beste proposamen bat egiten dugun bi talde garela. Bakoitza bere partikularidadeakaz. Ni ados horrekin, baina ez dakit hori den ere gure bere izgarri. Osa, ez dakit belaunaldi hau den lehenengoa hori egiten duena. Uste dut, ez, hori historikoki beti pasatzen den zerbait dela. Egiten duzun, ez dakit guztia, baina asko, da aurretik zegoenari ematen diozun erantzun bat. Aipatu duten aurreko ziklo politikoa duela hamarkada batzuetan Euskal Herrian zegoena, iruditzen jatelako batez be, parentesi artean, momentu honetako panorama musikala guztiz lotuta dagoela bebai koiuntura politikoari. Enamen inguruan giro politiko oso potente bat bizi izan zen, eta horrek ere bazituen bere espresio artistiko, kultural, musikalak. Eta iruditzen jate horrek zentzua zeukala garai horretan, atzean bazeukalako hori gorpuzten zeuen proiektu edo mugimendu politiko bat. Iruditzen jate ja guk pertsibitu izan dugula arrasto hori denboran eta garaian desfasatutako zerbait bezala. Eta horregaitik iruditzen jate, erreakzio bezala sortu direla talde asko. Zer gertatzen da, gauza bat dela reakzio bat izatea, eta beste gauza bat da guk ez dugula aspiratzen bakarrik reakzio bat izatea.